Giroak eragin dezan eztan da, gozaraztera gatoz gure honenetik eman da. Musikaren bidez idorretan bide lagunak izan da, zuekin bat egin nahi genuke bide batez esan da. Perkusioa eta bajuaren konpasean, melodiak zuen belarrian diardu solasean, gorputza mugimendu askean da begia jolasean, ez gara bide batez abiatu ezean. Arratsalde on guztioi,